Ez dut ondoen igual holan buelten moten eta zer dauka zesta-puntak futbolak ez daukana? Zer dauka zesta-puntak futbolak ez daukana? Bueno, gauza bat behintzat abiadura, ez? Abiadura zesta-puntak duena ez dauka futbolak, eta giroa zesta-puntako frontoietan dagoena ez dago futboleko zelaietan. Futbolean itzalezko giroa dago, zesta-puntakoa bat diferentea da. Iritsiko alda kaleko saltzaileek puntisten kamiseta faltsuak saltzen dituzten eguna? Bueno, iristen bada, nik erosiko ditut zesta-puntako kamisetak. Erosten ditut orain ere, Amazonen eta eBayen eta aspaldi deskatalogatutakoak, Miamikoak edo ez dakit, hainbeste frontoitakoak eta hemengoak ere faltsifikatzen badituzte, ni erosle izango naiz. Puntista txarra zinelako egin zinen aditu? Bueno, galdera zuzendu behar dut, ez naiz puntista txarra inoiz izan, ez naiz puntista izan, eta ez naiz aditua, beraz, ez puntista txarra ez aditua. Gustatzen zait jarraitzea eta pasioa daukat, baina ez dut inoiz izan jokatzeko, ez dakit, inbidiarik edo asmorik. Euskarazko hiztegian ez zegoen berbarik Winter Series jaialdiari izena jartzeko, badago, ez? Zerbat Euskal Herrian hainbeste ingelesezko izen, bueno, Winter Series hasieran baten bati belarrira txirriatuko zion, ez? Ingelesezkoa dalako, baina, bueno, nik ez dakit, ja barneratu dut. Egongo zen, baina niretzat ja ondo jarrita dago, ja marka egin da. Winter Serieseko sarrerak beti agortzen dira. Zenbat gonbidapen eman dituzu eskutuan? Ez noa gezurrik esatera, baina ia inoiz ez dut inor gonbidatu. Ia inoiz ez. Normalean ez dut sarrerarik aukitzen. Noizbait egin dut albotik eskariren bat, eta bueno, zerbait lortu dut, baina ez dira egoten. Hau, takian erosi behar da, eta hortik kanpora, edozein izan da ere, ez da, sarrerarik ez dago eskura, takiatik aparte. Balixo da honek.